Ongi etorri ikusentzule guztioi, gaurko txirrindulariak websaioan, urte olimpikoan sartuta gaudela jakinda, erabaki dugu nola aurten Euskal Herriko Txirrindularitza Federazio guztietan hauteskundeak egoten diren, behin hauteskundeak izan da eta lehendakari berriak aurkezten hasten direla edo aukeratuak direnean, haiekin hitz egitea eta federazioz federazio Euskal Herriko txirrindularitzaren ikuspegia ezagutzeko gaurkoan David Zaratiegi eskutsuri dugu, Nafarroako Txirrindularitza Federazioko lehendakari berria eta berarekin Nafarroako txirrindularitzaz eta noski Euskal Herriko txirrindularitzaz hitz egingo dugu. David, arratsaldeon, kaixo guztiontzat. Lehena jakin nahi dugu kontatzea zein da David Zaratiegi eta nola iritsi da Nafarroako Federazioaren lehendakari izatera. Bueno, arratsaldeon. David Zaratiegi, daramatza urte pila batzu txirrindularitzan sartuta, orain 52 urte ditut eta txirrindularitzaz jarraitzen eta ibiltzen hasi nintzen 10 urtekin, lehenengo 4 urteak hasi nintzen nire lehengusua jarraitzen, ikusten lasterketa guztietan, batez ere errepideko lasterketak izan ziren momentu haietan, gero korrika inun 4 urte bakarrik, eta junior maila bukatzerakoan eta unibertsitatean sartzerakoan, zuzendari moduan sartu nintzen txantrean, desagertutako talde, Iruñako talde batean, eta hortik pasa ziren nahiko pertsonai ezagunak, igual ezagunenena Juan Joragoz izan zen, orain Ken Farmako zuzendaria. Eta gero urteak pasata, beti jarraitzen egon naiz txirrindularitza, baina gero, semeak, ezkontza eta familiaren arabera utzi nuen pixka eta aparkatuta eta orain dela 3 urte, sartu nintzen berriz zuzendari moduan Caja Rural 23 urteko azpiko taldean, errepideko taldean, eta pista jarraitzen eta ziklokrosa ikusten baita, baina eta hortik hasi ginen pixkat lan egiten federazioarekin, eta pentsatu genuen aurrera pausto bat ematea eta ea txirrindularitza ez dakit hobetzean dagoen egoera ona, hemengo egoera, eta ea txirrindulari gehiago ateratzen diren eta lan egiteko gure kirol hau hobetzen saiatzeko. David, Nafarroako Txirrindularitza Federazioak azkeneko urte terdi nahiko zaila izan du. Zegoen lehendakaria, azken hauteskundeetako lehendakariak dimisio aurkeztu zuen, kudaketa batzorde bat egon da, Angel Elustondok gidatuta, lehendakari lanak egin ditu berak, baina ez zegoen asanblatik pasatako behin-behineko kargu bat zen. Orain zu sartu zara, zein proiekturekin sartu zea? Gure proiektua aurrez ikusi behar dugu nola dagoen, eta gure proiektua dago pentsatua pixkat guztientzako. Bai saiatu eskolak, txirrindula eskolatik hastea, eta saiatzea baita ere ez haztea zikloturisten gune hori dagoen. Daude zikloturista asko, baina ez daude sartuta igual federazioan, eta zerbait ematea federazioatik. Guretzako sobera izango zen, bai konpetizioen arabera eta txirrindula erabiltzea askoz gehiago, saiatzen, ez dakit hobetzea edo jende gehiago praktikatzea, baina oraindik ez dugu finkatuta proiektua bezala. Bai gure pentsatutako junta oraindik ez dugu aurkeztu, baina dago jendea betidanik txirrindularitzan sartua egon du dena,
eta baita ez dituena interes pertsonalik, baizik eta denak gaude txirrindularitza, ez ditugu ez semerik, ia, edo ez dakit, zerbait berezi, espeziala, pues, arlo bat begiratzeko eta bestea ez. Ez dugu utziko ez pista, ez ziklokrosa, saiatu behar gara, espezialitate guztiak daudenak pues, gorutz joatea. Hori da. Kargu hartu eta Iruñarreko itzuliarekin hasi gara. Suposatzen dut Iruñarreko itzulia, bi itzuliak aukera ona ematen dutela itzuli hauek ikusteko nola dagoen txirrindularitzaren osasuna Nafarroan, ez? Bai, bueno, aurten ja ez dakitzen bat klasterketak ikusi ditudan, bai juniorrak, kadeteak, ziklokrosa, pista, osea, nengoen sartuta federazioan, baina, bueno, bai, ikusteko nola dagoen, bueno, nire ustez junior mailan mutiletan, pues hori, jende nahiko dago, potentziala nahiko ona, Euskal Herrian eta Nafarroan daude txirrindulari batzuk non posibilitate horiek ikusten ditut aurrera pauso bat emateko, eta nesketan ikusten dena, badaude bai neska batzuk oso onak, baina gutxiago daudenez, ez da, ikusten da gehiago maila aldaketa, ez? Daudela batzuk oso onak direnak eta, desberdintasun daudela, beste batzuk ez dutela hainbeste jarraitzen. Eta talde gutxiago hori landu egin behar da, nesketan lan egin behar dugu. Emakumezkoen kirolaren eta txirrindularitzaren inguruko politikek garrantzi handia hartzen dute gaur egungo federazioen jardunean. Nafarroan badugu erreferentzi argi bat garapen mailetan dela Paula Ostiz, Espainiako txapeldun izan dako txirrindularia, aurten bikoitza izan da, kadetetan izan da, oraindik ere urteak ditu garatzeko, baina egia da, bi talde izan arren, Paula Ostiz adibidez ez dagoela talde honetan, baina gero Paula Ostiz aparte ez dago beste erreferentzia mailako txirrindularitzarik afizionatu mailako talde badugu, bipek, gero egia da Laboral Kutxak ere Euskal Herri maila bezalako taldea hartzen dugula, taldeak daude, proiektua daude, baina hori baita ere federazioaren laguntzarekin suposatzen dut pixkanaka garatu beharreko alorra dela. Bai, nesken asuntua nahiko zaila da, ze mutilentzako egutegi oso zabala dago eta aukera asko batez ere hemen Euskal Herrian eta emakumeentzako ez dago hainbeste. Zailagoa da, presupuesto handiago behar duzu, igual nesken talde bat izateko mutilena baino, eta lasterketak hori, badauzu Kopa Espainia eta gero joan ari dira agertzen, gero eta gehiago nik uste dut ari dira agertzen lasterketak, baina egutegiari buruz nik uste dut saiatu beharko genuela adosten egutegi on bat, ze orain 7 egun jarraian dute lasterketak eta gero emango dute igual hilabete bat ezer gabe eta hori ez dinezkoa da. Behar duzu, ez dut esaten astebururo, baina hobe izango zen 3 egun, gero beste 3 egun, baina arazo handiena da txirrindulari gutxigo daudela. Beraz, esaten duzunaz, adibidez, beharrezkoa litzateke Euskal Herri mailako emakumezkoen egutegi bateratu bat. Ez daki bakarrik emakumezkoentzat beharrezkoa ikusten duzu, baita ere afizionatu, junior eta kadete mailakoentzat. Hobenena izango zen adostea dena. Nire ustez, azkenean oso hurbil gaude, hemen egongo da jendea non Nafarroa, estatu mailan Nafarroa alde batetik dago eta Euskal Herria bestetik, baina beti erlazio oso ona izan dugu eta anaiak bezala nik uste batera hartu beharko genuela dena. Baina,
emakumezkoen kasuan nola egute gutxiago dagoen, pues beharrezkoa. Bestea, nik uste hobe izango zen, ze azkenean behar duguna da txirrindulariak ikustea, eta, txirrindularitza ikustea herrietan, eta ez da posible, pues hori, 20 pertsona egotea, hobe da pelotoi handiago bat pasatzea, rekurtsoak berdinak dira. David, zuk ere aipatu duzu, azken 3 urteetan Kajarrual alearekin zuzendari bezala ibili zarela. Horrek abantaila bat ematen dizuen, nire ustez dela Euskal Herrian lasterketa asko egiten dituzuela, Nafarroan eta Euskadin eta Euskal Herri mailan, baina gero ere estatu aldean ibiltzen zaretela, Portugal aldean, eta horrek ematen dizuela, toki askotan ondo egiten diren gauzak ona ekartzeko ikuspegi bat ematen dizuela, eta baita ere gauza txarrak. Zer ikuspegi ematen dizu, kanpoko esperientzia horiek izatea, ez dakit asko gutxi izan diren, bakit Espainia aldean izan zarela lasterketetan, Kajarrual alearekin, baita ere Portugalen. Zer uste duzu ekarri beharko genukela Euskal Herrira, eta zer defendatu behar dugu Euskal Herriko txirrindularitzan? Bueno, nik uste dut behar duguna, gobernu mailan, respaldo bat izatea federazio guztiak, lasterketa onak izateko. Nik uste hemen Euskal Herrian, gure orografia ikusita, ateratzen direla ia guztiak, direla eskalatzaileak, eta gero joaten zara kanpora, eta ez dago sprinterrik, lautadetan galtzen dira, behar direla beste lasterketa mota batzuk. Nire ustez, beti hori ja da lasterketak prestatzen dituen taldeek pentsatu beharko zutela. Ze gero joaten zara kanpora, joaten zara Frantziara edo Portugalera eta sartzen zirenean lautada batzutan, igual galtzen dira. Gero, mendian, egia esan, defendatzen dira oso ongi eta irabazi ere. Nik uste hori lagundu, pentsatu beharko zen, eta gero, basean arabera, adibidez kadetetan, lasterketak pentsatu beharko zuten, motivazioa handitzeko. Hala da, zu lasterketa oso gogorra jartzen baduzu hasieratik, bukatuko dute 50. Egiten baduzu, beste ikuspuntu batetik, lehenengo erdia edo 3 laurden lasterketa lauagoa non elkartu alko diren, gero helmugetan jende gehiago agertuko zen. Zu pentsa hemen Iruñerriko itzulian azken etapan hor zaldi zurian 10 pertsona sartzen baldin badira, imagen txarra egiten da baita udaletxeentzako. Azkenean udaletxeak ematen dute dirua, lasterketak prestatzeko. Nik uste hori izango pentsatu beharko genuke. Euskal Herriko mailako egutegi horretan beti izan dugu afizionatuak izan direla, bateratuenen izan dutela. Aurten, lehenengo aldia, bentzandik ezagutzen dudan lehenengo aldia da, Euskaldun txapelketa bakarrik Euskal Autonomia Erkidegoan lehiatzen ari dela, zenbait lasterketek agian Nafarroan sartzea dute, baina lasterketen abiada eta alduera guztiak Euskal Autonomia Erkidegoan dira. Nafarroak bere lasterketak atera ditu txapelketatik, txapelketa propio antolatu du. Ez dakit, guretzat, niretzat iritzi pertsonalean ez da hori bidea, ez dakit zuk nola hori ikusten duzun. Elkarrekin behar dugu edo holako gauzak ere behar ditugu? Torneo bezala antolatzen baldin bada eta lasterketa nahiko baldin badaude Nafarroan, nik uste dut egin dezaketela. Gauza da, esan dudana lehen, zenbat etorri behar diren, edo zenbat joaten diren, Euskaldun eta lehendakari txapelketak oso bideratuak daude, daramatzate urte pila, eta hemen beste torneo bat hastea saietu beharko genuke. Sartzen baldin badira, ez zanpatzea lasterketak hori eguteari buruz adostea,
Baina, alezkoa baldin bada, pues, bueno, denak batera egitea ongi dago, ez. Beste torneo bat bezala, hori da Euskal Herrian egiten den bezala. Lehenengo zatian da Euskaldun txapelketa, eta orain bigarren zatian da lehendakari txapelketa. Bat izan beharrean egin dituzte bi, ze azkenean, claro, birak daude, lasterketa pila, Copa España, orduan, claro, txapelketa asko daude. Egitea Nafarroan, ongi legoke, baina dena adostuta. Nik uste dut dena adostuta. Bai, 23 azpiko egutegian, bai juniorretan, ze dagoen Euskal Herria txapelketa eta gaztetxoa kadetetan, pues bueno, hemen Nafarroan ez daude halako txapelketa, ez junior, ez kadetetan, baina daude lasterketa pila, eta azkenean, pues, bateratzen baldin badugu egutegia, pues, korrika egin dute denak leku guztietan. Junior maila zitzegin da, batez ere gizonezkoetan, baina emakumezkoetan ere, eta oraintxe justu juniorreko itzuliarekin gaudela, geroz eta gehiago gertatzen da super talde hauek osatzen ari direla, aurten esan dezakegu Euskal Herri mailan Alinko eta Bake ditugula, lanketa hori egiten ari direla. Urte desente daramazkigu, Polti, Kontadorren Fundazioa atera zenean, gero MMR taldea, bere garaien Kastilla Egonda ere taldea bat zegoen, txirrindulari oso onak atera zituenak, super talde horiek. Euskal Herrian momentuz biditugu, bat Araban, bestea Bizkaian, Nafarroan ez dago horrelako asmorik, Gipuzkoan ez da ere, iparralden bai badagola, iparraldearen zetasunak ezagututa, diferentea da, eta badago talde bat iparralde guztien dako, nahiz eta gero, beste txirrindulari independente batzuk daude. Proiektu hauen inguruan zer iritzi duzu? Uste duzu badakatela euren espazioa Euskal Txirrindularitzan edo eskola formatuaren alde zaude gehiago? Nire iritzi personala da eskola modua izatea, eta baina junior mailan aldatu da inbeste, non eskatzen digute halako taldeak bere espazioa dute, eske gero pasatzen direnean 23 azpiko taldera afizionatu mailara, hori da, dagoena. Osea, ari dira ja prestatzen profesional saltua emateko. Eta orain denak daute, nutrizionista, prestatzailea, psikologo, juniorretik aurreratu egin da hori. Bere lekua dute, gauza da, hori da beste, ez dakit, ikamika badagona, formazioaren asuntua, gero etortzen direla World Tour taldeak eta kentzen diote kontinentalei, non dagoen formazioa. Baina den aurreratu da. Orain mutili pentsatuten 20 urtekin ez baldin badaude profesionaletan, ez direla ezer izango. Eta ez da hori, egon behar da formazioa handi bat azpian, eta gero aurreratu dena da, junior mailan, orain dago junior mailan, ikusiko dugu noruntz joaten den. Nik uste dut oberena daira, formazioa ematea, ongi pasatzea, disfrutatzea txirrindularekin, gero, ez baldin badira alietzen munduan jarraitzeko, txirrindularitza munduan, eta hor sartzeko, ez bakarrik, dena ez da kompetizioa. Supertaldeak egotea, azkenean, bat agertzen denean, agertuko dira gehiago. Ze bestena, denak irabazten badute, eske aspertuko dira. Gero ere, bukatzen juteko bi kontu galditu nahi dizkizuen, errepideaz asko hitz egin dugu, agian errepidean sartutagoak gaudelako, baina pista minibizikleta ziklo triala ere existitzen dira Euskal Herrian.
azken urteetan adibidez Nafarroko Federazioak pistari bultza eman dio. Nafarrak badaka azpiegitura oso garrantzitsu bat, Miguel Indurain belodromoa, Tafaian, ziklosa, azken denboraldian zenbait lasterketa agertu ziren, Urdiainen, Beran, Iruñean gainera bi karrera izan ziren. Horiek ere, landu beharreko modalidadea dira, eta suposatzen dut hemen ere, eta ikusten dugunagatik, baita ere Euskal Herriko ikuspegiarekin behintzat, amankomuneko egutegia eta formatua izateko. Bai, hemen orain aste honetan jaso dugu Euskal Federazioko erantzuna egin nahi zutela ziklokroseko lasterketa bat, eta ez dutela Euskadiko egutegian sartzen, ze badirela lasterketa gehiegi, ez dakit. Baina ez dugu hitz egin egutegi amankomunen gauzaz. Pistan Fundazio Miguel Indurain sartu du bultzada bat eman dio. Orain pentsatu behar dugu hemen Nafarroko gobernuak, edo Fundazio Miguel Indurain eta federaziotik ea ematen dugun teknifikazio pausua, aurrera pausu bat, alto rendimiento izateko, baina hori begiratu behar da. Badire emaitzak, badaude informeak pausu hori emateko, baina badaude gauzak oraindik begiratzeko. Eta bestean, mendi txirrindularitzan baita ere beteten daude nahiko proba urteak daramatzatela. Aurten eskatu zuten, omen zuten BMX froga bat egiteko eta laguntza eskatu genion Aragoiko Federazioari, ze daudela normalen egiten dituzte, baina azkenean bertan bera joate zen. Ez dugu espezialidade bat ahaztu nahi. Eta gaude prest, jende guztia entzuteko, eta hoberena izango zen dena adostea. Baina, hori ez dago bakarri nire esku, post-federazioak izango gara, Euskadiko Federazioa eta gero Bizkaikoa, Arabakoa eta Gipuzkoako Federazioarekin. Eta dena adostea, zailtasunak daude. Oraindik ez dugu hitz egin, baina, nik uste du beraiek prest daudela hitz egiteko, eta gure partez ez dago arazorik. Federazioak aipatu dituzu, pasaren astean ezagutu genuen Gipuzkoako Federazioaren zuzendaritza batzordearen dimisioa, zuzendaritza batzorde osoak dimititu zuen. Herrialde horretan izan diren arazoak zirela medio. Horrek azkenean pixkat atzera botatzen du, federazio batean sartzea, marroi handi badela, hori argi dago. Baina, hor askatzen diren gauzak ere Nafarroako txirrindularitzari eragiten diote, txirrindulariei eta taldei eragiten dielako, eta azkenen ez dakit nola ikusten dituzun, zuk lehen esaten zaigun anaia gara, beste federazio anai horiek, nola ikusten duzu Gipuzkoa, Araba, Euskadi eta Bizkaia? Egia esan, Gipuzkoan arazo nahiko arazoak izan dira, azken urtetan, ez da bakarrik aurten izan, batean zenbadi lasterketa bertan bera utzi behar ziren, gero berri sartu, egoera ez da oso ona. Eta nik uste dut, kanpotik ikusita Euskal Federazioa egon behar da hor beste hiru federazioak antolatzen laguntzen eman beharko ziola, eta beste federazioai eskatzea laguntzea Gipuzkoa, egutiagiari egin dugun bezala adosteko, nola egin behar dituzten gauzak adosteko alde moduan bakoitzak bere egoerak ikusita. Gero beste federazioak, egia esan ez dute zer entzun, ez da Arabako Federazioa, nire uste nahi duela orain Euskal Federazioan aurkeztea, Araban dagoen taldea, eta Bizkaia nik uste beti egon dela ados Euskal Federazioarekin.
Nik uste du zailena da denak elkartzea, denak adostea, baina nik uste du, ikuspuntu berdina izanik, txirrindularitza hobetzeko, zenbait gauz egitea, adostea denon artean, txirrindularitzarako hobe izango zela. Eta ja, azkeneko galdera, gure proiektuaren txirrindulariak.eusen ikur beti izan da txirrindularitza, baina baita ere euskara. Beti hitzetan ari garea, Euskal Herriko txirrindularitzaz, azkenean txirrindularitzak elkartzen gaitu, baina baita ere euskara. Nafarroa beti izan dela, iparraldeekin batera, fiskat makulu handien izan duen euskara, Nafarroa erdituta dagoelako euskararen derrigortasuna edo ofizialtasunarekin, baina gazteekin lan egiten dutela batez ere federazioek, zer aukera ikusten diozu edo zer egin dezake Nafarroako federazioak euskara bultzatzeko gazteengan, ez bakarrik eremu euskaldunaren baitan edo baita ere eremu mistoan eta inkluso erdaldunean. Hori zaila da. Hemen Iruñean, igual kalean ez duzu euskara gehiago entzuten, ze ez dago ohitura hitz egiteko. Nik uste dut ohitura gehien duten herrialdea Gipuzkoa da, nire ustez. Baina Iruñean dago badire nahiko ikastolak, non ja, beti gehien eskatzen den modelua D modelua da hemen, Iruña herrian. Zer egin dezakegu? Hori, esan duzuna, erdibitua dago Nafarroa, orduan egon behar zara ongi batzukin, ongi bestekin, baina dena da, errespetuarekin, dena bilingüe jartzea, ez badago, norbaite baldin badago ez dakiena euskera, ez dago arazorik erderaz hitz egiten, baina, bultzatzea, gu sartu nahi dugu hor ikastoletan eta, impultsoa emateko txirrindularitzari. Egiten dira bizi eskola esaten dena, egiten dira gauzak Iruña herrian federaziotik kanpo. Federaziotik zer egin dezakegun? Ez dakit, ez dago oraindik proiektu bat prestaturik, baina kontutan izango dugu. Hori dena, horiek dira esaten duguna, gu irekita gaude guztiokin hitz egiteko eta gauzak onak direnak implantatzeko ahal baldin badira. Eskerrik asko, David, ez dakit zozo gehitzerik nahi dezun, hemen zure aurkezpen ofizialean gutxi gora bera. Eskerrik asko zui eta ea denon artean txirrindularitza handitzen dugun hemen Euskal Herri guz. Eskerrik asko, David, eskerrik asko zuei, eta beti bezala hurrengo aste arte, ondo izan.